Zuhaitz zooplakton ta dinosaurio, bilakatu omen ziren petrolio. Balio txulurrazpiko gizateriaren ustez garapena, orain konturatu egin garapena. Ezer ez dela betiko, fabrikak, lergaiak ta automobilak, mugitzen ditu gaur erregai fosilak. Bihurtuz ezinbesteko ibilina jortan ahalik garinen, ia oarkabean bilakatu ginen, droga beltzorren menteko. Mugikortasuna da obsesioa, produktuek jaitsi dute prezioa, nahi baino gehiago sarri. Gure baratzetan etxeak eraiki, eta premiazko diren hainbat jaki. Hegazkinetan ekarri, esportalileke produktu zerrenda, ta ze preziotan zein arduratzen da. Isuritako milakez, ozono geruzan eginaz kilima, azken urteetan aldatu da klima, baina gure ohiturak ez. Politikoek maiz euren aldarritan, begiak energi berriz tagarritan, baina hitzak hitz oraindik. Beharraina plaka ez dituzte eman, gero hitzak beti haizeak eraman. Taizerrota geldirik pikoila gainera datorkigulako, prestatu gaitezen transiziorako. Bagaran adibidean, ta itzuli auto antolakuntzara, edota bestela ipiniko gara, dinosauruen bide